zen. Ta zelan hiltzen ziren, akordaten zara? Artxuki? Bai. Zegeron? Ez etzerako baino ze, hile. Etzerako baino ze, ze. Orduan saltzen zen du esanak bere kanpon hiltzen zen, kanpon... Bai, aurruri, aurruri. Ah, bale, bale. Aurruri erotak esan, bai. Ustan zen sangrau hilu zen, alan belar mutio, imitio zen zerean, eta... Zeraka, kordelak, amarren leukadarak, holan kordelagaz, eta amade juntia holan gane, amade juntia, edo bat aparegoa holan ganea, eta emeti izan, zirri odolak urtetegun, eta gero bak narru kendu. Eta narru zelan kendu? Ba, zer nimikioen, zer baten, maile baten ganea, eta hito zen, ba, zer bat erditio lan iri, eta gero besotati bere bai, eta gankatati bere bai, imini ezkeite, eta emeti izan bat izertu. Kendu eta goiena zitxolana, direktu berantza, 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 eta narrui berartzen kendu.